Irati Larrañaga naiz, 29 urte ditut eta mendi lasterkaria naiz. Bueno, pixkat kasualidadez, ez? Karrera bukatu nunen, ikasketa bukatu nitunen, konpetitzeai utzi nion, kirolaitei utzi nion, eta denbora justuan ekanez, nintzen pixkat korrika, patinetan, pixkat erresistentzia landu nahien edo, kirola zerbaitin nahien, eta mendian hasi nintzen korrika, lagun batek animatu zian mendia korrika jutia, eta pixkanaka gero San Silvestre bat korritu nun, nik uste jende asko San Silvestre edo Lilatoia edo lasten diala, eta San Silvestren tokatu zitzaiten mendi lasterketa bateko dortxala. Zozketaz ez dituzten mendi lasterketa hemen Euskal Herrin ezaguna dan Goierriko bi handiak lasterketako dortxala. Nik oparitu inen dortxala, baina esan ziaten ezin nula oparitu. Orduan, animatu ziaten korritzea, eta prestatzea bezala, hortikan hasi nintzen hor izan zuen nire lehenengo mendi lasterketa. Bueno, nik uste sekretu gutxi dakala, ez? Azkenen kilometroak itia eta entrenatzean da hola. Bai, pertsona batzuk gaitasun batzuk igual badazkate, badazkagu kiroleako, baina nik uste entrenatuta eta preparatuta edozeinek alko lukela, ez dut esaten distantzi luztetan, baina mendi lasterketakin azkenen ikusten da beti korrika gaudela, baina mendi lasterketen zati asko oinez dira, gorakako asko oinez dira. Azkenen da entrenatzia, konstantzia izatea, batez konstantzia, eta kilometroak itia, eta disfrutatzia. Ez bada disfrutatzen, zaila konstantzioi mantentzia. 3 distantzi bezala klasifikatzea mendi lasterketak, motxak daude sprint deitzeienak, eta hori dira 20 kilometrotik bera. Normalen 10-15, 20 arte izaten dira, eta nahi gehien gustatzen zaizkiten distantziak dira. Indeten karrera luzena 21 kilometrokoa izan da. Oaindikan ez detin kilometro goioko karrera ikan. Gero daude maratoi arte, 20-tik 42-45 kilometro arte, distantzi ertaina da izango gendukena, eta maratoia. Eta gero ja, 50-60 kilometrotik gora ultra distantziakoak. Hor sartzen dira, 60 kilometrotik eta 200 kilometro askoko karrera daude. Orduan, abaniko handia da eta aukera pila bat daude. Ordu beten bukatzen dian karreratik, 3 egun jatu gabe irauten duten karreretara. Nik oraingoz motxetan oso gustuan nabil, nahi kilometro askoko karrerak ez detuzte oraindik disfrutatzeko gai naizenik, orduan distantzen motxetan gustuan nabil. Eta nire helburua nola disfrutatzea eta ondo pasatzea, oraingoz ez dut saltoi eman distantzi bat gehioa. Igualen, 20 urte ingurun ezkanen, hor min gehiago itazun parranda bat galtziak atletismo honen edo, baina gaur egun azkenen nire asteburuko planak dira, ez? Nire lagun asko mendia juteia, lagun bai kuadrian da, bai kuadriaz kanpo azkaten lagunen planak mendia juteko planak izaten dira, eta noiziamen parranda eta bazkariak, afariak edo iteitugu, baina normalen asteburuko plana izaten da mendia jun, da mendia eta gero bazkari bat, edo soziazian, edo nun baiten jatetxe baten. Baina faltan bota ez dut, guain nahon egoeran ez dut faltan botatzen. Gaina pandemiak asko murriztu da, eta guaindik gauza gutxi hondian ez gehiago tiratzezun mendia juteko edo eguneko planak iteko. Nei bintzat ondo etorri zait, gehiago entrenatzeko eta goizian goiz muitzeko.
Bueno, oraingoz momentu honetan ez dakat helburuikan lasterketa bat begiz jota hori nahi dut prestatu. Urte osoan zehar lasterketak daude, normalen egiten dut orain hasten dira lasterketak. Normalen iraila urria arte egoten dira lasterketak, hor negualdea geldialdi bat egoten da, ze neguan mendi askotan elurra eta beste kondizio batzuk egoten dira, eta orduan negu aldea bukatu bezala edo lasterketak murriztu egiten dira. Orduan nire helburua orain ekainean dakat T-bite Tolosako bitontorrak, hori da oantxe gertuna dakaten karrera, eta hori korrika inda, ondoren Uxue trail hemen Usurbilen. Hor ere hartuko dut parte, eta helburu zehatz bat jartzezkotan bi hori dazkatu hain gertuna, eta gero baudaran ikusiko dut iraila ze lasterketa dauden, edo gutxi gora bera ze kalendario doan arabera erabakitzen ditut lasterketak. Bai, nik egia esan jende pila bat ezagutuet, talde batekin korritzen dut, Aralar kanbase kamisetakin, eta talde lagungiroko talde bat da, azkenen afizio berdinak konpartitze deun lagun talde bat bezala deskribatuko nuke, eta bai entrenatzeko gehatze geha, asteburutan nik mendi hau ez ezagutzen elkarri rutak konpartitu eta entrenatzeko eta bai lasterketetako. Konpetibidadea, nik uste konpetibidadea da bakoitzak nola hartzen duen lasterketa, ez? Nik gehiago ikusten dut norbere buruakiko konpetibidade hori, ez? Hobetu nahi edo aldet edo zure buruakin da lasterketa baten zuaz lasterketak irauten duen denbora guztien zure buruai animatzen edo zure buruakin borrokan, ez? Azkenen bakoitzak bere nivela dakau eta bakigu más o menos beste jendeak ozu baino biadan edo txarragoa da, baina saiatzega beti aurrekoai behiratzen edo aurrekoai harrapatzen. Baina gehien bat nik esango nuke konpetibidadea norbere buruakin dela, eta nik behintzat nire inguruan laguntasuna eta giro ona, nire inguruan behintzat oso giro ona dakau. Ni atletismoatik nator, urte asko inditut atletismoan, 11-12 urtekin hasi nintzen, eta 22 urte arte atletismo inun. Hor, 3 entrenatzaile haukin nituen, nahiz eta ez lasterketak ez nitu niten, nik saltoak iten nituen. Lehenengo salto altuera jauziakin hasi nintzen, eta gero salto hirukoitza, ondarreta salto iten dana. Eta hor entrenatzaileek haukin nituen lehenengo lasarten Oskarrekin hasi nintzen, Oskar Goikoetxeakin, eta artean Ramon Zid ere bai haukin nuen, eta gero Bartzelona jo nintzen ikastea, eta han Angelekin 4 urte entrenatu nituen. Orduan, bai dia 3 entrenatzaile nire bizitzan, ez dakit, bai eman dizkiate balore batzuk, batez ere konstantziakin, ze atletismoan bai dia zenbakiak, ez? Eta batez ere jauzietan, osea, da zure zenbaki bat zea edo zenbaki bat inberdezu. Orduan, hor bai nekala disiplina, eta batez ere Bartzelonan astean 5 egun entrenatzen genduen, astelehenetiko ostiralea, 3 ordu, egunero. Hor bai disiplina bat esarte izute eta jakintza batzuk emate izkizute nola entrenatu, zer dan ona, zer dan txarra, zer ez dan inberz, batez ere zer ez dan inberrez, ze askotan, guazen korrika, lasterketa honetan apuntatu ga eta burugabe aztega kilometroak iten, ez? Baina, nik zorte hori aukiet atletismoko urte guzti hauetan eman dizkiatela jakintza batzuk ikasietela nola entrenatu edo nola landu. Eta momentu honetan nik ez dakat entrenatzailea, bai nire inguruko jende askok entrenatzaileakin entrenatzen dute edo entrenatzailea dakate, baina nire kasun oraingoz atletismo utzi nunen esan nun ez nula nahi inungo olako konpromezuik eta pixkat nire gorputza entzutia gustatzen zait eta nire gorputza segun nola da hon horren arabera entrenatzen dut.
Bueno, ni fisioterapeuta naiz, bai da erlazionatuta kirolakin eta horrek ere bai laguntzeit pixkat nola bideratu eta nola ez lesionatu edo saiatzega behintzat nire lanbidetik dakitena aplikatzen gero kirolian. Baina, trail mundua edo mendi lasterketak oraingoz bastante popularra dira, kirol oso popularra da, baina azken 2 urtetan izugarri aldatua trail mundua. Izatetik popularra eta lasterketa herrikoiak izatetik hasi dira markak sartzen, marka ezberdinak jendea fitxatzen, eta bai pixkat aidea profesionalizatzen edo ikusgarritasuna ematen. Orain dela hilabete batzuk Kanarietan Transkanaria lasterketa lehenengo aldiz telebisatu zuten direkton, zuzenean, eta hori nik uste eta aurrera pauso bada. Zegamaizkorri hemen dakaun mendi lasterketa hori bai retransmititzen dute ETV baten urtero, ez zain zuzenean, baina aidea pixkanaka telebistara sartzen, bai da kirol bat azken urtetan izugarrizko goraka daukiuna, modan jarria edo, esan genezakeen modan jarri dela, zegoen dela 5 urte etzan ikusten hainbeste bakarrik ibiltzen nintzen handatzen korrika, eta usurbilgo beste 5-6 pertsona betikoak ginen korrika, eta nahi poza ematen dit, jendia ikustia bai neskak, bai mutiak mendian korrika ez, korrika oinez edo, baina bai azken urtetan nahi da profesionalizatzen edo behintzat telebistak eta markak aidea sartzen. Ez dakit honeako txarreako, baina ikustet aidala evoluzio bat aukitzen lehen popularra zen kirol hau. Bai, nahi kirola beti izan da nire bizitzan parte, nik ustet kirola egiten beti, gustatuko litzaiake jarraitzia kirola egiten, edozein kirol izan dare, nik ustet, kirola edo ariketa fisikoa ez, beharrezkoa dela osasuntxu mantentzeko, konpetizioaz dain osasuntxua, baina, aldan urte gehien gustatuko litzaiake lasterketetan eta ibiltzia, baina, ez dakit, gustatuko litzaiake ez bada konpetitzen ere mendian oinez, edozein edo bizikletan, edo patinetan, edo baino bintzat kirola egiten jarraitzia. Eta bai nire inguruan ikusiet, ez dakit, mendi lasterketak jendea ez dala hain goiz erretiratzen. Ikuste ditut, badakat taldetxo bat askotan joten naizena behaekin korrikaira eta 60 urteko gizon bat dakau, 65 beste bat, eta gure ritmoan ibiltzen dira eta ikuste ditut eta beti esatei ez, zuen adinean hola ibiltzea gustatuko litzaiake. Eta gero, herrian ere badazkau ez, Rosa Uribe bat adibidez, ez dakit zenbat urte azkan, behak esateu 50 iristen nahi dela, eta beti esateu guk irabaziko jola, baina niko hendik ez diot irabazi, asike beti dakat esperantza, Rosa Uriben adinean hendik korrika ibiltzeko. Zenbaki bat? 6. Kolore bat? Arrexa. Miresten duzun kirolari bat? Anison Fenix. Lasterketa bat? Axari Trail Idiazabalen. Pelikula bat edo telesail bat? Ona Carbonellen Empezar de Nuevo. Liburu bat? Ibon Martinen Isiltasunaren Itxasargia. Abesti bat? Berritxarreken Oreka. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Twitch, aukeratu sare sozial bat? Instagram. Aukeratu Usurbilgo txoko bat? Kale Xarko Arrantzale plaza. Santi Xabelak ala Sagardo eguna? San Juanak, Kale Xarren. Oporretarako toki bat? Asia, Hego Ekialdea.